Bai, manez, azkeneko galdera, laugarren eta azkeneko galdera. Ez lirateke beharko Goierriko elikadura maila bezalako antzerako proiektuak Euskal Herri osoan? Bai, Araban, Nafarroan, Iparraldean, Bai, nik uste, Bizkaian. bai, hor ezinbestekoa dela iruditzen zait. Batzutan esaten da botonapa sustatu behar dela, ez, beti gorakoa, baina, bueno, goiti berakoan ere babes bat eukitzea eta goran zai daukezula, ez, kate begia lotzeko importantea da. Gero, hau nola gauzatzen da, zaie da. Naiz eta iruditzen zaigun arazo berdina dela, bakoitzek badauka, eskualde bakoitzak, herri bakoitzak bere kasuistikak ditu eta antolaketa konkretu batzuetan errealitateak harrituko gintuen, ze nolako harreman eta moduak eta ulertzeko zera dauden. Orduan, iruditzen zait interesgarria dela bakoitzak bere saiakeratatik abiatzea, nor bere saiakera ere elkarbanatzea momentu oro irikitasunez eta eskuzabal jokatzea. Jokoan gauza garrantzitsua daukagulako, hor patrimonio inmaterial bat daukau, ez da bakarrik baserriaren zaintza, ez da baserritarren duintasuna eta errentagarritasuna, herri mailako elikagaien nahikotasun bat ahalmentzea gutxieneko bat bai da, beharrezkoa bai, baina horren atzetik dagoen guztia, hizkuntza bat, paisaje bat, egiteko modu batzuk, abeltzantza eta bere konkretu batzuk, arraza batzuk, egokituak. Eta ulertuta ere, elkarlanean eta bidea eginez ikasoiko degula oreka berri batzutara etortzen. Klima aldaketare badator, konsumo ohiturak, etorkinak ere baditugu konsumo ohitura desberdinekin, beste produktu batzuk demandatzen dizkigutenak, hauek ere entzun eta barneratzea tokatzen da. Egiten ikasten deunean eskuzaba jokatzea netzako giltzarrizkoa da. Eta hori, iruditzen zait, Euskal Herri mailan egiten dakigun gauz badala. Baina, iruditzen zait importantea baita iniziatiba bakoitzari bere espazioa ematea, eta gero ikusi nola joten gean bata bestearen ensamblaje bat egiten, uztarketa lanketa bat. Batzuk herri mailan daude, beste batzuk eskualde mailako saiakera baten, gure kasu. Beste batzuk egola auzotarren artekoak izango dira, bakarrik baserritarren artean dabiltzanak. Beste batzuk iniziatiba pribatu peto-petoak izango dira, nire ustez guzti eman bartzei espazioa eta jonbarko gineke lanketa bat egiten arlo hauetan. Baina txikien nahi ere begiratuta. Asko dago, nabardurek bat datek emante izaioke inflexio puntu handi bat etorkizunean prozesu batean egon daitezken ekarpenei. Mila esker, elkarrezketan gatik manez. Egizan da nik gustora egon nitxok entzuten, eta gustora han aurrean txindoki ikusten ikusten, baina nik txindoki zakat aurrean txindoki ikusten. Mila esker, elkarrezketan gatik. Ez da,